Reyes da bera, Reyes Azkoitia, Bergarako pelota eskolako entrenatzailea. Ixe 3 hamarkada zeregin horretan. Pelotia apur bat jarraiketan dauenan artean, zeinek ez dau ezauketan, zeinek ez dau frontoian ikusi. Ixixa ibilbide horren goixenetik begiraketan dau urte honetan danetan jorratutako bidia. Zainetan daroia pelotia. Hemen hasi dana, Azkoitiko Martitxe auzoan. Reyes Azkoitia, hemen urte handi basarria, Martitxe auzoan, jaiutakoa. 7 anai arreban arteko neska bakarra. 7 horietako 6. nintzen, 5 mutil zeren nire aurretik, eta amak esate ziren beti erregi ekarri nindutela, erregen bezperan jaiotakoa naiz, eta erregi eskatu zitela neska txiki bat, eta horretorre zen neska txiki bat, gero ere oso gutxi hasi zana, lehenengo eskolan, egile zen denporazko ez, 6 urtekin hasi, eta ixe 11 atzera oso gutxi ibili nintzen, basarriko egin berrakin, erderaz hitz egin behar zitezan, tutik ez gekien erderaz, isilik gotik kostaite zen, euskeraz hitz egiten mainun, papela pasatzen zeben, eta errekreoko denporan papelak ingeratzen zena, zigortuta errekreo beri geratzen zen, eta nik esaten nola posible erdera nola hitz egingo, ez dakituta. Eta, kalien ez nire partitzea eta zitza regateatzen da kaleko plazan, jentiekin da intxek izin nuen erderaz. Iloba Imanol eta anaia Javier. 7 anaia arrebetan gaztiena, Reyesen urrengua. Beti eskolan damen izteitzean, da Reyesen beti pelotan da zen. Gero aparte pike batzuk izteitzean pelotan, ni baino 3 bat urte zaharro, eta orduan inderrez da uste nian neuk gehiago ditzela, baina horrek gehiago zegoen, malizi gehiago zegoen, da askotan irabazi itxezen, eta ni hori editxoan onartzen, eta gero itxea junda ezite joan eskandalu, eta horre itxean burugan, baina, horrek irazten laetzen segundu egiten, baina nire uste askotan neuk altzen dut dine, baina pena ondu jo hartzezula, baina irazten segundetzen latzen, Gero, beti ematen izan, pentaja batzuk, osaki aurretik jo, tanto batzuk ematen guzkola, nahiz izan nik irazti, baina latze guldez, Tia Reyes egin zea, munugoa futbolea, ona pelota, beti zan egon baten, dagoela zaharran jakindurit eta gaztien preskuria. Hola xea, presku da, eta gaztie, beti gazte. Guretzako berezi bezala behar izatek, referente bat bezala familiko zea emateko, beti presto eozertak ondana, eta beti hor ondune ondana, eta Reyes oso ondo pelotan, Reyes amengo koska hartina arraio urutan zela. Horta askoen lehio hiek eta koska eta goigo ganbari eta hemen reboti eta... Atzean asko ez nuen jotzen, baina goixeko eraiten aldi mazinean, gero goixe jota aurrera ekartzen zuen, da trampaz betetako frontoi bat eta oso politxe. Gu hiltzen petatzen indar gehiago endola eta iazin goinola eta horre beste estrategia da egutzen zian da beti behorra iazten zuen. Geixen bat, beha pikatzetan neska batek irabazi zolako, eta gero albotik, beste anaieketare zirika utxezen, da launeke marrak irabazi dik, eta baina, nik galtzik itzak gustatzen, eta irabazten ez nixon lagatzen, baina askotan gero berei jardutzen zitelako, igual irabazi balitxe izen naixo bezala, baina gero jokatze horretan lagatze hori izke ointzen 6 urteko bilobak inkartetan abilelarez, zindixo laga irabazi. Martitxeko frontoi berezi hontan sartu xakon Reyesi, barru-barroraino pelotarako zaletasuna, umetan. Eskola hasi ginenean, esan bi aukera. Mutile pelota mutu ziren, eta neska soka antza. Eta nahi peloti gehiago gustatzen ziten, eta pelotan. Eskola errekreuan egunero, eta eskolatik gertzen dakun, etxea joan behar zite ginen azkar lanean, baina beti harrapatzen ginen ordu erditxo babare, eta gero naiz da bronkia iguel etxien, baina pelotan eiteko etxien beste neska mateo beste homazan igual, sokantza dedikauko nintzen, baina dana ikusten nuen pelotia baloia eta pelotia txiki-txikitzatik. Eixen guztu esatena da, eozein paretatan pelotiak.
Bai, bueno, nik eamandetan bizitzan, bai, personalki, famili moduan eta bai pelota munduan, bueno, txikitan amestur eitxeztan horietako izan da. Pelotan entrenadore izango nintzela, bueno, hori izan zen, kasualidade handi bat, zine pelota eskolan zebilen eta momentu baten aurreko direktiba laga zuen eta monitore hori gehatu zien, eta orduan gero mutile bakarrik ikusten da, launtze moduan sartzen, nik kontuatu nintzenako barruan. Nik nian, espero gala, hemen gaztetan da afizio eta zara joan duen bideo hori ikusten, baina ez da guti patzaurez. Hori duztea da hor da hola eta hori eskerra eman beste zaiz da hola, duztea da Orlan handu jain dula eta bizten da hola. Elosua da hau, Bergarako auzua. Leku esanguratzua Reyes Azkoitiaren bizitzan. Bertako seme batekin eskondu zen 20 urte baino ez zituala, eta 3 seme-alabakin familixio osatu. Pelotan be ordu mordua emundakua bertako frontoian. Antxe ikusi ben adibidez lehenengo aldiz pelotan, Beñat Resusta, gaur egungo Binakako txapelduna, beakin entrenaiten herriko frontoian hasi aurretik. Luzun ordu mordoa sartu gupe txiki-txikitatik hasitza, ama angua izatea ordua bebaian, da baian nahiakin lehen guzuekin pelotan, luzun guk baskai bat eukizko baskalduta geroko gure jolasa o pelotia zan, eta bai ordu mordoa sartu itxuan. Gaur egun gorengo mailan, honenen artean lehian gainera, nundik datorren ez daua ahazten Resustak. Eskerroneko hitzak ditu Reyesentzat. Ni txiki-txikitatik ezautu dut, bai eluzun auzotik eta gero hemen pelotan hasi nintzenetik, eta nik berai eskertzeko asko daukaz, bai esan dutena, entrenamentu mordo bat izan diela berakin, oso gutxitan faioko zuen eta faiau behar bat zuen zozeatik, ez? Beti gurekin ordu mordoa sartu ditzu, aparte esan dutena gu partidua egozi lekutan eukita libre baldin bazukan gurekin etortzezan, beti botilleiro egin, bintzat alzan enia laguntzeko eta hori eskertzeko da. Oso pozik. Hasieran debutuetatu batzue neupe eukin itxun, bai debutu horretik eta debutuetaukan bebai. Ni zail ikusten nuen zeren kanbixuati, bai materiala, bai kontrarixuak, eta horra hasieran probleman batzuk eukin itxun, eskuetatik eta hola. Uste gerora badana nahiko ondo jundala, hola lesinioek eta bestot euki, eta polik-polik esan duzuna, txapela irabazteko suerte hori eukidot, eta oin artean bintzat hori, ratxa luziak minik hartzak eta uste nivela hona ematen da oin artekoak oso posina. Irribarriarekin batera irabazi du aurten Binakako txapelketia. 24 urte eta txapel bat buruan. Eta bi izan zitezken, iazko final hartan Irujok min hartu eta partidua bertan behera itxi behar izan ez baleu. Reyes, Irujo eta Resusta txapeldun, etzan posible izan. Irujo izan da nire idolu betetak, gero nire idolu eta geure mutiku esateko alkarrekin jokatzen, politia izango zen, baina nik ikusiote aurten errepikauta final aurra eta behak egintzun jokuekin, berriz ikusitea harrituta gehatu nintzen, eta pena geixen joan bereaetik, holan partidu bukau bihar zentzulako. Penia bai, baina azkenean deportian, okirolian pasatzen dien gauza dira, lesinuen aurrian ez da oso ezitxik, ez? Biez bat apurtuta orduan bezaun segitzeik, eta arantzia, inoioskako gustatzen galtzia eta hola galtzia bez, baina orduan me komentau nuen, ez? Behintzat ordura artean final hona zehola izaten, ni gustora nehola joan emin hartu arteko partiduak, eta horreatik igual ez nuela inbesteko penaik hartu. Pena hundixo hartuko nuela, onerbixo batiko dana dela, ridikulu egin banu behintzan nibelik ezin izan banu eman, da alde horretatik posik gatu nintzela. Kristona hindu, askotan txeku edan niguel ez tozu apreziatzen, baina profesional eta pasaudala 4 urte estion jo, dauka bigarren mailako buruz-buruko txapela, Binakako txapela, lehenengo mailan 2 final jokatu ditu, baten lehen kontauduna bera, Irujokin jokauzun hori, ez beharrez bukatu zan hori, eta aurten irabazi da bena, eta gainea torneoko pelotarik onenan sarixere beak eman du, eta nik uste egin duen ibilbidea egin da bena, Kristona dela.
bere maixu edan abin da jokin etxaniz, darek esate gondio progresio ondo biela, eta nik uste dut ezkena dana apurtuko itxula. Dauka fiziko horrekin, eta dan mutil langile eta daukan seriotasune eta apaltasune, eta nik uste dut ongi urte asko dagoela, hor goi mailan ibiltzeko. Eta hori danek ez eukaia konfiantza bera resustakin, bere esker eta atzelari izatiatik. Pareta asko bota berra tokauzako, eta ida banan botatzen, esker bat atzelari zintzala horren kontra borrokatu berrezen du, ikiragarri. Oin bota berdun pareta hori da atzelari zindula buruz-buru jokatu, eta nik ez dut ulertzen zehaitik hori esan lekin ezin dula hori, nik ikuste xot banaka jokatzeko gauza on asko daukala, eta falta zaizkonak entrenatzen da hartuko itxula, sotamanoko joku hori entrenamentuan hartuko, bera langile hona da, ikasle hona dela demostrau du, eta behorrek dauzkan berezko gauza horiekin eta ikasiko dunakin, buruz-buru ikusten dut berdin. Izan deixela hola, eta ikusi digula resusta urte askuan punta-puntan. Ona izango da beretzat, eta baita Bergarako pelota eskoliantzat be. Errexan eukitzie olako referente bat nik akordatzen naiz, 2000an jaiotako kintadi genduen oso onduxa, eta horra mika urtekin ero ixe danak ere futbolean juntzien, eta munduko txapeldun eta zeon, eta hori komentatzen nuen, futbolien, futbolak initxutute dalela, baina eskuz munduko kanpeoi bat daukela pelotan, eta ez dan hori nahiko ez arma jarraitzeko, behintzen utxien ez da. Baina futbolak erotute juntzien, eta gaur egun 2000an jaiotako Bergarako mutike bat ez dauku. Eta 2001 jaiotako bakarrik. Eta enkanbio dauku 10 urtetik eta 6 urtea bitartien, 60 mutikotik gora. Eta hori da, bitxen bat honen arrakastak ekarri diun ondori du. Ni horri biltziak ume batzuk eixo afizinu hartzeko balio baldin bade, netzako eposa, azkenean. Lehen gu txikixoa ginean ingurukoei behira hauten ginen, eta normala da, azkenean inguruan ondoa biena bilatzen dozu, eta umiek behiratzen boste, posiko horrekin da. Aiau gara Reyesen bigarren etxera, Bergarako municipalera. Zenbat ordu pasabotetu bertan, entrenamendua zuzenketan, partiduetan, epaile lanetan, zertan ez. Urte batzutan gainera, entrenadore lanetan ez ezik, jokuan bebili izan. Izan be, eskondu ostian etenaldi xeukiarren, gero berri sobatu hotzan pelotan itxeko, martitxeko ume eta gazte garaitatik zekarren zaletasunari. Eta ala jardun eben 45 bat urte ukanera arte, oino gehi bat urtera arte, frontoietan, pelotari. Kompetizioa ez beti izatezan festatako partidu bat, o partidu benefikon bat, aspazen alde, golutze gorrexen alde, oinatin jogatu gara Afrika atxurrek bialtzeko, diru ebitzeko ere bai, eta beti izatezan hori, jaixetako edo partidu benefikon bat. Da gero berri zen, exhibizio moduan ero eman induten, han pixkat azarre bukatu nuen, nik kondizio beti bintzen nuen, pelotia izan biezala nik aukerautakoa, niretzako zan. Ni eman behar baldin manau, ni ikusteko, ni pelota aldatzen baldin maien, nik izin jokatu, eta orduan ni alperrikutia da. Eta, han bastante azarrek hane pasau zan, behazaluze lauerren zan antolatzaile, eta hane pasau zan, ez zala konforma kontrarixo hori azkenien ere pelotain herri jokatzea. Orduan, partidu ez atzera botatzearen, onartu intzizon, eta ni pelotaren ezin nuen. Orduan, geizki pasan nuen. Eta Hermunen jaixetan junda beste behine bai. Baina oso oroitzapen honake bauzket. Geixenetan galdu iten nuen, ixe beti erabat. Baina, ondo, kontraixo jatorrak tokau izan zetik. Eta gero hemen Bergan zan, Joseba, askazi behar zatezioena. Haura zan, lehenengo hemen jokatu inonaren kontra, eta frontoit dana bete zan, ez da, aspazen alde zan, edo kinila batean zan, gizon batek kaldin ikusiteko bakoitzien akorda beraikeit, ez da gizema diru iragazizula nire partiduan, kinili asmatuta, eta honek kontraixo honek, Joseba askazi behar edo honek, behonek, tantoa geixo egiten labazin, behorre plenua zeuken,
baina izan matoia, ez da laga, ez ebez. Eta orduan, bueno, nire zea izan da ni beti atakea jokatzen guztau izan zat. Orduan, tanto pila bat galdu iten nuen, eta eikieko ez da iteziten. Pelotari hortaz 45 bat urtera arte. Normalian errespetuz tratauei daue ikusliek, salbuespenak salbu. Emakumea izan da, pelotako bere ibilerak normaltasunez bizi izantzu, naiz eta jakin danentzat ez dela berdin. Nik azpimarratu dute nire bizitzako zerien, dauketen gizona, zenarra dauketelako, eraman detala eta damarretala bizitza hau. Izen bazan beste, gauza horreko onartu ezin ditu bat, ez nintzen ibiliko kontoiten. Naparra bere izatez zala, niri karta bat idatzi ziren, Naparra zala izatez, Hernanin bizi zala, eta gureko zubila behake jokatu, eta bueno, ados jartzeko ero gehatu ginen, eta handi bi astea, ja, txiene problema zitula, zenarrak etzula ondo hartzen, eta atzera botasun, fizikoki iztot ez autu handra hori, bakarrik idatzitako kartaz. Emakumeak pelotan jardutia bultzaketako 2004tik dako martxan Gipuzkoako Federazioak emakumea pilotari ekimena. Ekimen honen ondorixoz, Bergarako pelota eskolan be bada, palan ibiltzen dan boskote bat. Herriku ez gain, Arrasateko eta Elgoibarko neskekin. Genen klasean eta etorri zian emakumea pelotari elkartetik. Esaten, nola Gipuzkoako herri desberdinetan zeren jazitxa neska asko pelota munduan, eta gaixema palan. Eta lehenengo urtean ja kuarriako asko animau ginen, eta lehenengo urtean ez dakit 14 bat edo genden, eta 2 egunetan entrenatzen ginoan. Bastian ordu bete, eta gero ja jendia ja denporiak injuntzen lagatzen, eta hori gare debagoien eta debabarren osoan boste jolazteu, eta gero goierri aldian bai dago jende gehiago eta ibiltzen dana. Egixe esan hasi ginean nik uste danok lehenengo aldiz hartu genuela palia, Bergan palia baino nik uste gureeko jendian eta askoz gehiago ibiltzen gala frontenizian olan kuadriako eginta juten ganean. Eta hori fronteniza betian nik uste dugu eta ikusi ganean palan hasi balnitzala esanan danok hori ez, probatzeko da seginan. Eta hori, gero ja guztu hartu jaun. Gure artean kriston giroa dago, kontrarix egin be oso ondori baten, eta hori ez, beste giro badaia partidua eta jokatzen haste zanean, hor ja pixkat pikia edo azten da gure artean, baina piko esan nuen. Eta hori, ordura arte, entrenau, eta gero ja kadetia zanean partidua jolazten hasteza, eta ikuste oso nola, hasieran dana galtzetik, on ja ligan be lehenengo goiaz, eta aurreko ligan be finalea heldu ginen eta finala galdu, baina hori ez ikuste oso nola gure aldetik be kriston evoluzioa ondan, eta horre be nola baitz motibo itxez haitxo. Gipuzkoan barrena askondako eskuzko pelotia itxi osteko aukeria izaten da palia. Behin adin bat eskero, partiduetarako pareko neska nahikorik ez eta mutilekin injarrian eta aldia hundiketan pelotan jarraiketako modua izaten da palia. Bergaran gaur egun, palako antzerako kopuruan dabiz neskak eskuz, 7 eta 13 urte arteko banaka batzuk. 13ak eskero eskuz luzaruan jarraiketia ez da samurra izango. Antzerako adineko pelotari geixo bialirake, gero be jarraiketako. Bergarako pelota eskolako atiak zabalik dauz probau gure dauen neskendako. Galdera sarri egin dit, eta zaitik izti neskak etortzen da, behitu, nik ez daukat horren erantzunik, ze Bergaran adibidez, Andra bate onda entrenadore ez bada etortzen, nik ez dut erantzunik bilatzen ez etortze horrena, zaitik izan leikien. Eluzun, neskak ibiltzen ginen pelotan, nire alabake bai, eta nire alaban laguneke bai, eta pelotan jokatzen, denpor pasagai atzaldian, normal ibiltzen ginen pelotan. Orduan, ez dakit, zehena izan leikien gero pelota eskola ez etortzia, ez dagoet erantzun. Gaur ez da entrenamentua tokatzen, gaur partidua tokatzen da. Jokatuko dagoenen artean Eneko Muguruza, 30 urte eta pelotan jarraiketan dau, herriko taldian. Ez da gainera taldeko zaharrena. Azkenean, Bergaran ambiente oso politxa dugu, pelota izan artean, eta beti hori, askotan igual esatu bai alagatzeko edaia behaiago jaula, baina nola ambiente hona hon eta pelota izan artean ondo eruaten gazen, beti gustora etortzen frontoira bai entrenatzera eta partidua jolaztera. Azkenean hori entrenadoretik hasten da, orduan berak roi hona transmititzen badau, gero pelota izan artean be, hori jarraitzen da ematen. Nik azkenean beti da nik eukio
tratua bere gizona nola elusukoa da, eta nire aitza elusukoa, eta guk lehen aztegu gara askotan txuriazoko behar juteko, eta hoin behar juten gara, elusura zapatu domeketan, azkenean frontoian pelotan, ez dakize, eta betianik eukio tratu hona berakin, eta azkenean esaliek isa bigarren ama bat bezala. Maitzetzetzu danak eta estima handixe danai. Eneko beran izateko postura edo horreetik edo, igual berezi xaue, oso sentikorra dalako emoten da mutil fuerte-fuertia dala, baina nik hemen herri harteko baten askoikin kontra galdutan eharrez ikusitia daukat, besteik ez dut ikusi, bera bai, eta, bueno, izan zen, aber nola lasaitu eura, eta esaten izan, bueno, zala ez errepasatzen, galtzie beti sartzen dela jokuen barruan, eta hori. Eta ondiogan urrungo eunien akordatzen naiz, urrungo eunien kafi hartzen euela, taberna baten periodiku letu ez, WhatsAppa bialtzeik, eta Reyes, eneko naiz, ondiore triste nao atzokuetik, ez nereetik, zureetik, zuk merezi zinuan da beste txapela bat. Eta, bueno, esan izan, eneko, niri ez hori neharrez ipini, bera, hori da detaile bat, eta olakuek, mila, oso sentikorra da, mutil emoten dau zea dela, gogorra eta fuerti indarrezala da, baina sentikorra bihotza dauka bere gorputzan araberakue, handixa eta horretik. Eneko eta eneko moduan dozenak ahume eta gazte. Entrenadore ardurak baina luzerako etxu ikusten Reyesek. Pelotarisek zeinekin entrenau ez eukaia eta egin zen kargu. Isa 30 urte geru hau egoera honian itxiko du pelota eskolia, momentua jaiten danean. Bueno, pelota eskolin egoerie, bastante aberatza. 100 pelotatik gora eukiko ditu. Gehien bat txiki mailako edie, 10 urtetik behera hor dauko pila handixe. Utzune batzuk bauzkeu, kadete eta juveniletan dauko utzune handi bat. Eta hoxe da, dauko pena bakarra hori da pelota eskolin egoeran. Bestela, nahiko pelotai aldetik bai, kopuru aldetik bai, eta gero monitore aldetik eta ere aigea asko jazten aigea oin. Lehen bakarri baldin gainen oin lau monitore ostirala atzaldetan bosteraino hori ailatzen geha, ze eunik zailena hori da, sartzen dilako 60 mutiko batera, eta tenditzeko jendie bia da, eta, bueno, direktiba aldetik hasi ginen agare geixen bat, bi edo berresek badare, baina, bueno, horrez da hon berrikuntza hondirik, baina gazti monitoretaz hartu dien honekin dauko esperantzie, bueno, mendik datorren urtin espada, mendik 2 urtera behintzeit ja, danan kargu ingo diela. Esate iseu, lehen behaile guri launtzea etortu zila, eta mendik aurreak gu etorriko gala behaile launtzea. Baina berak emun baino, peloti handik jaso geixau, esaten da Reyesek. Nik oso gustora ibili naizan gauza bat izan da, atzaldien lagunekin kafi hartzea jutie baino ise geixo tiratzeik frontoira etorritea mutilekin ibiltzie. Eta aportau, bueno, nik neudakiten apurre erakusten saiatu naiz, tratu ona eukitzen, behaile beti aintzakotzat hartzen, ez naiz izan behin, bueno, irabaztailien alde haiekin bai, eta galtzen dabena baztertu, geixen bat taldeko giro ona eukitzen saiatu naiz, eta egia esan arrotasunetako bat hori da. Gure Bergarako klubeko pelotarisek oso batuta ibili diela, herririk herri ezautze dituzte, eta arrotasuna da niretzako hori da, giro on hori osatzek usteot lagundu izetela. Ondo gozatuta eta horra amaiera ezin hobea. Txapeldun, Beñat Resusta. Bergarako pilota elkarteko ordezkariaren besarka da, ez dakigu bietako nork zuen postasun handiagoa. Horren bestez, Irribarria eta Resusta eskuz-uinakako txapeldun, ordurako pilotalekuan garbi entzuten zen pin-pan-pun Bergara txapeldun. Karrera beroa egintzien atzo herri arteko txapelketako txapeldunei, galdu ala irabazi itzordua zuten herriko plazan, baina galtzea ala irabaztea ez da gauza bera, eta horrelako menaldiak txapeldunak hartzen ditu gustoren. Bi
eta disfrutau zazuten, pelotari onak baina, mutilo behar zeraten. Emondik asko, eta bizipen ikaragarrixek, astu ezin dakuek, pelota eskolai omenaldi segin zionekuek, eta herriarteku bati bat, herriarteku irabazi ginuna izan zen, hori bizi inbia da eta ezin da esplikatu.